Kaixo guztioi, bideotutorial honetan landuko dugu zelan aldatu diseinua, baina beste era batera. Orduan, sartzen gara diseinuan eta agertzen da gure bloga dagoen moduan, orain dagoen moduan. Orduan, hemen klikatuz gero, agertzen da pantaila hau eta txantilloiak aldatzeko aukera eman da ere, beste aukerak ere badaude. Adibidez, koloreak aldatu. Hemen, eko partean ikusten da zelan geratzen diren kolore ezberdinak. Gero, hau oso garrantzitsua da, adibidez, segun eta zenbat argibideak ditudan hemen, hau handiagoa edo txikiagoa egin dezaket. Gero, hemen ere, zenolako antolakuntza daukan edo zenolako egitura daukan gure bloga. Eta gero hemen adibidez, testuen kolorena. Adibidez, hemen dauden koloreak, baina orain daude oso argi, baina behar bada nire interesatzen zait horrela egotea, edo horrela ikusten da. Edo, adibidez, aukeratzen dut bata dena pixka bat ilunagoa, baina testua egon behar da argiagoa, ikus dezagun. Gero, sarreraren izenburua, zenolako izkimota eukiko duen, eta holan, izenburua, blogaren aurkezpena edo deskribapena. Eta, guzti horiek dira, avanzado, testuak kolorez edo eraz aldatzeko aukera ematen diguna. Behin dena aukeratuta, aplikar al blog, eta listo. Hain joten bagara bloga ikustera, ikusten dugu zelan aldatu dena, eta beste gauza bat oso garrantzitsua ere, zelan ikusiko da dispositibo mugikor batean. Eta hau aldatzeko, ikusten da, bakarrik aukeratzeko, mugikorretan ondo ikusten diren txantilloiak. Eta, zelan ikusiko den, hemen ikusi dezakegu. Holan ikusiko da. Ados? Interesgarria izango delakoan, besarkada bat. Agur!